Hala da, Kostan ez eukela uste. Kostan, gozta izin ez duen. Mari! Ipina motozikleta. Ipina zara motozikleta. Es pequeño ya, es yate. Ah, sí. Zagur handi inoen ziga zinen, zagur kumidena. Ja barru utzi, Ja barru utzi. Da, goztuna, ja berrogeita martzitu mogaldik. Utzitxo. Ja zaitizte, goztu eurogarri. Berroita marbaino behioneka, 2 euroko kea. Eman tale, nik atzukotan. Ez goztatu azkenen. Atzukotoi. Dira, hau nahizu. Ez nebaz. Nahizu. Ui, gara mateitu. Naizia, txintxot. Ari buru eta. Tea, jarri. Mira, baina. Nik eldi honen alda. Ni osa nahi.
Zango dizu? Ai, hori da, galdetu gauen. Que tenga la madera cuenta y lo que se me ocurre hacer. Hombre, buen tiempo a... Hola, no sé qué será ayer. Kuadro saldu izkizuz? Bai. Bai. Hone bat ez esan diten. Epelde, nahi emate bela. Zire gantzea. Hoiz izan diten. Ne maixu, ez. Nerea patxi izan zan maixu.
Lana jotara tokatzen ni peoi, eta ietxera tokatzen nago peoi. Jotan itxasuntu nago nauzu eta ietxera asuntu nago nauzu. Aia txoldeaten! Bai ere saldu hartzen gartela. Atzen moga mahariko. Hor? Hau, oi bilatu. Hoi maiarra jasotzun. Zunundaren hola eure. Ondo batu gaitzu. Hau finika desan, hau txekentzan espertuko nintzio, dekarri nimen ditu. Bai, siniste, edo izan dula. Aiteren gatea me bolezke patxik, emate zean pena lana, harreko zitxako latzak eta. Oskirton. Yurkala, aquí en Brasil llegamos, ¿sabes qué? Los papeles van a ser verdad. Baina, a ber, esan izan arroak inuzula gara nahi izan izanako. Vale.